Xabi Santxo naiz, 30 urte ditut eta pilotaria naiz. Bueno, gure kirola pixkat ezberdina da, igual eskuekin jolasten dugu, orduan pixkat eskuen osasunen baitan gehiago o gutxillo. Hasteko, fisikoa pare bat egunetan hastean, eta eskuak ondo balin badaude behintzat saiatu 2 egunetan entrenatzen eta astebukerako partidurako. Baina nik egia esan alde hortatik azkenengo urteetan behintzat zailtasun gehiago eduki ditut eskutako osasunez, eta astean entrenamentu bat eta gero astebukerarako partidurako prestatzen nintzen. Ez, egia esan fisikoa Hernanin lantzen dut, hanbiltzegea 8-10 pilotari, hastia beste batzutan gehiago, beste batzutan gutxillo, eta gero antxe nabil entrenatzen Errenterian egia esan. Hastian behin ara juten naiz, baina ni gehiago izaten naiz entrenamentu pertsonalagoak izatekoa, eta hortarako beti aitak lagundu izan du. Aitarire beti pelota gustatu zaio, eta aita beti dispuesto frontoira etortzeko, eta egia esan gure kirolare bada askotan 2 biren aurka edo baten aurka, baina gauza teknikoak landu beharreko kirola. Eta horretarako pertsona batekin ibili izan du naiz, normalean aitarekin, egia esan Errenterian ere bat ari zait hortan laguntzen, baina orokorrean aitarekin ibili izan du naiz. Bai, ni batez ere, parranda gustatu izan du zait, baina adibidez pilotan, ohitura handia behintzat igandetan jolastekoa. Eta larunbaten irten ezkeo, iganden gaizki. Eta nik asko botatzen ditu faltan, askotan kuadrillan eta afaritan, guatze zeate honea jungin janean eta hau ingen unean eta zeate ez, ni hemenen egon da, hemen estar eta nik kontuatzen naiz ez, ni partiduketan ezkan eta alentasune eman nion horri, egila da lagunekin kriston momentu pasa izan ditu dela eta oraindik bizitza ditut eta aldeten guztietan mintzat gertuatzen naiz, baina izate esan, adibidez igual larunbatean afaia eta lagunekin afaltzera joan, behai parrandara eta ni etxera. Egia da urte horietan pixkat zaila dela, baina pixkat amets hori daukazunean, horrek bideratzea izula, gutxillo ateatzea. Nik esango nuke oantxe bertan, momentu hontan, normaltasunekin jolasten nahi gala. Egia da, publikoak egon berdula oaindikan musikoarekin dabar, baina printzipioz lehen bezala. Egia da, pandemia eragina izan dula noski. Txapelketa kopuruaz kentzeaz gain, udal batzuk entrenatzeko aukera ematen zuten, beste udal batzuk frontoiak itxita mantentzen zituzten ere itxia zialako, orduan entrenatzeko eta aukera gutxillo, eta gero desplazamentuak eta egiteko normalean askotan bikotearekin edo aurkariekin, esan igual frontoi baten hemendikan ordu betera edo eduki, eta hemen inguruko 4, eta ohitura genuen kotxian 4 batea juteko. Eta partidua jolastuan aurkari, baina gero lagun, ez? Baina, gauza horiek egila da galdu diala, baina, oantxe bertan, zorionez emateu gauzako beto daudela, eta oantxe bertan kasik normaltasunian gaude. Txapelketan arabera eta momentuan arabera eta aurkarien arabera noski, baina egia da nik esango nukela lehiakorra naizela, nik uste txikitatik izan naizela lehiakorra eta galtzi ez zaitela gustatzen, eta momentu batzutan igual kirolak ateratzeit nire alde txarrena, kasu horretan lehiakor izate horrena. Baina, nik uste gero frontoitikan partidua bukatu orduko, normalen gaina beti aurkarikin da danekin egotea frontoian eta gero frontoian takoak entzen, eta gero dutxan lauak elkarrekin. Eta askotan izaten da, agian batzuk afaltzera edo behaiekin jutia, eta kitio esan nahi, igual, lehenengo 10-15 minutun da, minduta zaude, baina ez bestiekin baizik, eta zure buruakin, zure lehiakorra zehalako, eta exigentia zehalako zure buruakin, baina printzipioz, nahiko ondo ematetela esango nuke bai. Dudik gabe, familian
amona juntzitzaigun, eta momentu txar bat, hortikan guatzen naiz Euskadiko txapelketako finala nula, ez dakit, 3-4 egun eta, tartean nik San Franciscora joan behar nun eta ez esan una amona gaizkizteolako, txapelketare bere jolasteko eta dana, eta ez dakit, hor bai izan zala morrua, gauza guztiak bota, eta nik uste txapelketa garrantzitsuak ere irabazi izan ditu dela, baina igual bereziki bihotzian hoxe gordetzet, horrek neregan eragintzun guztiakin. Geratzen zaiten txapelketa irabazteko, munduko txapelketa izango litzake buruz buru. Hori 4 urtetik behin itea, urrian daukagu hemen onduan, biarritzen, eta bai hortarako prestatuko nintzakela nola baite hori irabazi ezkeo nik esango nuke ja, ez dakit igual usteko aukerare izango nukela, ez dakit nire buruarekin ere satisfetxo egon nitzake. Bueno, prestatzaileak nik ezberdinak izan ditut, hasi umetan Enrique Guiztikin hasi nintzen hemen, ez dakit 5-6 urte nitunean, eta hortikan gero teknifikazio bat astezan, orduan Gipuzkoan ondotxoan ibiltze ginean hoiei beste entrenatzaile bat eta eukitze genuen, eta herrian ere ibiltzen zina, baina nik uste niretzako garrantzitsu izan da konfiantza. Orduan, konfiantza hortan nik entrenatzaile batek edozer niri esateko gaitasun eukitzea. Igual nik kontuatzen nintzen, igual Gipuzkoako selekzioakin jun eta ja gaztetxua zinean, eta igual etze hon entrenatzailea eta pilotarian artean konfiantza hori, eta nik behar nun, eta hori nahi beti aitak eman dit, eta horrek etxen ere asarre aldik ere eukitzeare eman ditu. Azkenian, igual, nik enulako hain garbi ikusten behak esate zituen bezala, baina nik denboran aurre einala eta adinean aurre einala ikustet bere intentzio guzti honenakin izan dudula beti, eta nik uste fruituak eman ditula gauz horrek. Nik aukera zehatza nik ez dut euki, egia da ni ibili naizela enpresekin entrenatzen, eta tartean nerekin entrenatzen naizean erik jaka eta horiek profesionaletan daude, eta beti hor mugan ibili izan du naiz, txapelketa gehienak irabazi, eta hortxe 23 urte nitunean hortxe hontan zurrumurrua, baietz, ezetz, eta pixkat ikustezan ere adinean gora, pilota munduan adidez, 19-20 urteko gaztetxuak nahi dituzte, eta nahi egila da arantza egatu zaitela, nahi jendiak igual esate, baina igual hobeto gehiatu zea, beste mota batetako enpresa bateta juntzera, han ere partidua jolastu dituzuta gar, baina egila da azkenen kirolari bati helmuga bezala euki berdula zerbait goragua, eta arantza pixkat badaukat, baina ez dut gaizki bizi. Nik uste hor ere beste batzuk ibili izan du dian nerekin, eta debutatzeko aukera euki ez dutenak, eta pelota utzi dute, eta hori ere ez da nik uste etxi berrean, beste toki bat bilatu berdala, eta nik uste toki hori bilatu detela, eta pelotak ebai lagun asko eman dizkit, ditut esango genuke, eta bizipen ezberdina, profesionaletan egon ez izanak, mundutik ibiltzeare aukera eman dit, munduan ibiltzeko eta beste kultura batzuk esautzeko, eta hori ere posgarrian ere ustez. Ez dakit, egia esan, ogibide hoxe hezkuntza da, eta bertan oso guztuan aurrak eta maite ditut, eta baina arte, oain gutxi arte ere bai, umekin ibili izan du naiz entrenatzaile bezala, ez dakit, 5-6 urtean, eta baina bain momentu bat iritsi da, hezkuntzako lanakin eta danakin, dana solapatu zaidala, eta ezin izan dudala dana aurrera eraman. Ez dakit aurrerantzian, ibiliko naizen, behin pelota utzita umiekin entrenatzen, baina bai gustatuko litzaidakela, umiekin ez baldin bada gaztetxo batzuk, eta dakidan gutxi edo askori saiatu zeak ustea, bai. Zenbaki bat? 11. Kolore bat? Gorria. Kirolari bat? Irujo. Frontoi bat? Labrit,
Pelikula bat edo telesail bat. Valhalla. Liburu bat. Tximeletak bizkarrean. Abesti bat. Recuerdo. Sare sozial bat. Facebook. Usurbilgo txoko kutxun bat. Herriko frontoia. Santixabelak ala sagardeguna. Sagardeguna. Oporretarako toki bat. Ibiza.